Orbital atomikoak dira espazioaren zonaldeak non elektroi bat aurkitu indezakegun probabilitate handi batekin. Mekanika klasikoan orbitak ditugu, baina mekanika kuantikoan ez daukagu horrelakorik. Gan bakarik esan dezakegu, ze den puntu batean elektroi bat edo partiklo bat aurkitzeko probabilitatea. Orbital kontzeptua probabilitate horrekin dago erlazionatuta. Egia da orbitalen kontzeptua fizikan asko ez dugula erabiltzen, batez ere kimikan erabiltzen dugu. Orduan, orbitalen irudia, zesaten edekaren noa, espazioen zonalde bat dala, bai, zonalde horren irudia ateratzeko kimikan batez ere erabiltzen den orbitalen irudi hori deskribatu baino lehen, gauza bat komentatu nahi dizuete uin funtzioen inguruan, zer esanik ez, orbitaloiek zuzenean elektroi edo goera energia maila batean dagoen elektro baten uin funtzioarekin dago erlazionatuta. Eta uin funtzioek, dakizuen bezala, badakizue zein den hauek daukaten adierazpena. Alde batetik, erreren menpekotasuna adierazten duten funtzioek, eta gero bestaldetik ditugu harmoniko esferikoak, batita eta firen menpekotasuna ematen dutenak, elekarratu eta elezetanen aldibereko autofunzioak direnak. Haber, harmoniko esferikoaen daukaten adierazpena, horatzen badugu, daukagu alde batetik normalizazio konstante bat, gero bestaldetik Legendren polinomio elkartuak titaren menpekotasuna ematen dutenak, eta gero amaitzeko eber im fi hauek dira LZ-aren autofunzioarekin daude erlazionatuta. Harmoniko esferikoak irudikariak dira, kompleksuak dira, zeren eta hementxe daukagun ekarpen honengatik. Hori normala da, ala izan behar du, zergatik. LZ eragilea kompleksua da. Orduan, derrigorrez autofunzioak kompleksuak izango dira baldin eta hauen autobalioa 0 ez bada. Baina, L karratuaren eragilea hori erreala da. Orduan guk printzipioz bai aukeratu genezakela errealak diren L karratuaren autofunzioak. Hori bai, ja ez dira izango LZ-aren autofunzioak, ze LZ-aren autofunzioak derrigorrez kompleksuak izan behar direlako. Orduan, zein da hartu beharreko harmoniko esferikoen kombinaketa hauek errealak izateko? Eta batez ere, hau aipatzen dut, ze kimikan erabiltzen den, hautatzen den autofunzioak, ez dira askotan hauek izaten, baizik eta orbitaloiek adierazteko errealak den kombinaketa aukeratzen dalako normalea. Bueno, kombinaketa erreal hori zein den ulertzeko edo aztertzeko kontutan hartu behar dugu ondorengo erlazioa, ja aurretik ikusitako ondorengo erlazioa. Harmoniko esferiko baten konplexu konjukatua ILM-ren konplexu konjukatua da minus bat ber M IL minus M. Hau da, harmoniko esferiko bat eta bere M-ren aurkakoa duen harmoniko esferikoak erlazionatuta bat bestearen konplexu konjukatua direlako minus ikurra batekin. Orduan, hori kontutan izan da, ondorengo erlazioak, ondorengo kombinaketak hartu ditzakegu errealak izateko. Adibidez, M bikoitia badugu, bereiztu nahi dut, bikoitia badugu, bereiztu nahi dut M bikoite eta M bakoitia batez ere hementxe agertzen den ikurra honengatik. Orduan, aukeratzen badugu ondorengo kombinaketa ILM gehi IL minus M zati errobi. Errobi hartzen dut ja, kombinaketa ja izateko orto normala, eh? Normalizatzeko. Eta beste bi kombinaketa hauek, bi hauek errealak dira. Eta hori hobetik usteko zuzenean egin behar duzuena, erlazio hau erabili eta zuzenean ikusiko duzuen nola bi hauek errealak direla. Ez bakarrik errealak, hauek ja ortonormalak dira. Bata bestearen normala da eta ja normalizatu ortogonalak dira eta ja normalizatu egin dugu. Hauzo frogatzea oso simplea dugu. Hori
bikoitia, M bikoitia bada. M bakoitia bada, bueno, antzekoa, baina justu bestean dagoenaren aurkakoa dugu. Orduan, IL M gehi IL minus M satierro bi I hori erreala dugu, eta bestaldetik L minus M satierro bi bi hauek errealak izango liateken. A ber, adibide bat. Esate baterako. Joaten bagara L berdin bat azpi espaziora, orduan, karo, hau etxek ditugun, otxe prinzipios ditugun harmoniko esferikoak, I bat 0, I bat bat, eta I bat minus bat ditugu. Orduan, hau bai erreala dela, baina bi hauek ez dira errealak. Baina, aukeratzen badugu ondorengo kombinaketa, I bat 0, hori alde batetik, hori erreala da, bestaldetik I bat bat gehi I bat minus bat zati erro bi, I, eta gero, azkenekoa I bat bat minus, I bat minus bat zati erro bi hartzen badugu, orduan bi hauek bai errealak direla. Bestela, ordezkatu, hartu harmoniko esferiko hauen adierazpenak ordezkatu eta ikusi nola errealak diren. Eta ikusiko duzuen nola lehenengo hau zetaren proportzionala dala. Hau da, proportzionaltasun konstantua, behaz dago, funtzio bat bider zeta. Bigarren hau, ikusiko duzuen nola i den proportzionala dala. Eta hirugarren hau, ikusiko duzuen nola x-en proportzionala dala. Orduan, argi dago lehenengoa, zetaren proportzionala dana, i ba 0 hori, l zetaren autofuntzioa dana. Karo, hori argi dago. Hau ja ez da l zetaren autofuntzioa, zementxe sartzen ari garelako m diferenteak dituen harmoniko esferikoen kombinazio lineala. Orduan, bakoitzari dagokion LZ-aren autobalioa diferentea denez, orduan kombinazio lineala ja ez da izango LZ-aren autofuntzio bat. Bai izango dala L karratuaren autofuntzioa, ze karo L ikusten duzuenez, berdina dugu. Orduan, bi hauen L karratuaren autobalioa berdina denez, jarraituko du L karratuaren autofuntzioa izate. Baina ez LZ-arena. Eta izatez, iren proportzionala dana denez, erraz ikuste frogatu egin daiteke hori leiren autofuntzioa dela. Eta azkeneko hirugarren hau LX-en autofuntzioa dugu. Eta LI aurrekoari buruz esandako berdina aplikatu dezakegu honen gainean. Hau ez da LZ-en autofuntzioa. M diferenteak direlako, baina badugu L karratuaren autofuntzioa, L berdina dugulako. Hauek dira normalean, kombinaketa hauek dira normalean, kimikak erabiltzen diren orbitalak deskribatzeko erabiltzen diren uin funtzioak. Uin funtzioak daukaten abantaila erreala dala. Dugu. Daukaten desabantaila da, bueno, printzipioz ez dakigu ze eragileen autofuntzioak diren, ze eleren osagairen autofuntzioak diren. Baina, bueno, baina realak dira, eta orduan, horren irudia egiteko, eta hori, ba, errazago izan diteke. Orduan, zein da nola deskribatzen dugu orbital atomiko horiek? Bueno, orbitalak dira espazioaren zonaldea, non, elektroi bat, aurkitzeko probabilitatea euneko larogeta amarra dugun. Beraz, hori da deskribatzen den, era honetan deskribatzen diren orbitalak. Eta zein da espazioen zonalde horren irudia? Bueno, hemen dagoen taula honetan, agian ikus dezakegu, orbital hoien irudiak. Segun eta zein den egoera, egoera horren orbitala diferente izango dugu. Bueno, orduan, hementxe daukaguna zera dugu. N bakoitzarako posibleak diren LN balioen orbitalak ditugu. Lehenengoa, N berdin bat badugu, orduan posiblea duen LN balioa bakarrik dugu 0. Bueno, lehenengo, hauekin hasi baino lehen,
notazio espektroskopikoa zer den komentatuko dizuet. Kimikan batez ere, baina fizikan askotan, L zenbaki kuantikoen ordez, letrak erabiltzen dira. L berdin zeoen ordez, S letra erabiltzen da, L berdin baten ordez, P letra, segurazki hau, ikusi duzue beste gairen batean, ez? L biren ordez, D letra erabiltzen da, eta L iruren ordez, F letra. Ze esan edute letra hauek? Bueno, S letra sharp itzatik dator, P letra principal itzatik, D diffuse itzatik, eta F fundamental. Gero ja hortik aurrera, ja orden alfabetikoan jarraitzen du, F, G, H eta bar. Bueno, gu prinzipioz hauekin geratuko gara. Bueno, orduan, hemen txene berdin, komentatu dugun, esene berdin bat bagaude, orduan, hemen txea daukagun, L-ren bario bakarra da 0, edo notazio espektroskopiko erabiliz S, eta M-ren bario bakarra 0. Bueno, eta honi dago kion orbitala, hemen txea dagoen puntu, izatez, bueno, esferatxo bat da, dago kio. Horrek esan nahi du, ba, puntu edo esfera horren barruan, egoteko elektroia aurkitzeko probabilitatea ba, uneko 80-ekoa dugula. Vale? Bueno, gero, n berdin bi badugu, ba, L-ren balioak, posibilak diren balioak dugu 0 eta bat, eta hauetxek dira ditugun orbitalak. Ba, L berdin 0-ren kasurako, antzeko gauza bat dugu, baita dugu alako esfera bat, baina mentxe, normalen mentxe irudikatu dugu esfera horren erdia bakarrik, batez ere erakusteko, naiz eta hemen ez da igertzen, zeintzu diren duen barne nodoak, segun eta N handia gotzen duanean, oran dakizuen bezala, L0-rako ba, nodoak ditu, eta nodoen kopurua dugu N-L-1. Oran, lehenengorako, N berdin baterako, ez daukagu nodorik, baina N berdin birako, orduan bai, N-L da 0, L da 0, beraz dauka nodo bat izango luke, N berdin irurako, bardin eta L0-an bagaude, bi nodo, N berdin laurako iru nodo, eta hemen txe irudikatuta egongo liateken nodoak, nodoen. Baina honen barruan, esfera honen barruan, esate baterako honen, hemen txe bakarrik dago erdi esfera irudikatuta, baina esfera osoa hau izango balitz, horren barruan aukitzeko, esfera horren barruan aukitzeko probabilitatea, iadana izango ditzateke, uneko 80-a. Beraz horrek ematen du, elektroia ze zonaldeak ematen du, zentzu fizikoarekin dago lotuta, ez? Ze probabilitatea duen zonaldea, zonalde horretan aukiteko elektroia. Beraz, ia elektroia hortik neurri handi batean ez da aterako, probabilitatea handi batekin. Bai? Bueno, guaz L berdin batera. L-en berdin batean, orduan M-ren balioak diren, posibleak diren balioak dira 0, bat eta minus bat. Baina, hartzen badugu errealak diren uin funtzioak, orduan ikusi dugun bezala M bat eta minus baten kominak eta bat egin behar dugu errealak ateratzeko. Eta, ateratzen diren uin funtzioak daukaten izena, L berdin bati dagozkien izenak hau etxek dira erabiltzen direnak. P badakigu zergatik, P, bueno, lehenengo izenak komentatuko dizuet. PZ, PX eta PI. Zergatik PZ? Bueno, P argi dago. P L berdin bati dagokiona. Eta zergatik PZ hori? Ba, M berdin 0 hori dagokion adierazpena Z-re komentatu dugun bezala Z-ren proportzionala dalako. Eta hori dela eta orduan hauei dagozkin irudia ikusten zu ez nola, ba, Z norabidean dago luzatuta. Eta hemen ikusten den bezala, hau izango litzateke N berdin biri, PZ-ren orbitala. Eta bi lobulo hauen barrean egoteko probabilitatea, elektroia aurkitzeko probabilitatea, 80-ekoa dugu. Bueno, hemen ikusten duzuen ez, bi kolore bak agertzen direla. Dentsitate probabilitatea positiboa da. Baina
funtzioa ez da berdina zetaren proportzionala dana, denez, ba, argi dago goian positibo izango dugula eta bean negatibo izango dugula. Beraz, honekin adierazten du, kolore gorriarekin adierazi nahi du, funtzioa tarte honetan positiboa dala. Eta kolore urdinarekin adierazten du ze tartean funtzioa negatiboa dugun. Beraz, dentsitate probabilitatea positiboa izan arren, funtzioak duen ikurraren informazioa koloren bitartez adierazten du. Bueno, hori PZ-ari buruz. Gero daukagu PX, PX adierazi nahi duena da, ateratzen duen funtzioa X-en proportziona dana. Eta horregatik X norabidean dago luzatuta. Eta gero mentxe daukagu, iren proportziona den bestea. Horri deitzen diogu PI. Bai? Bueno. Eta horrela jarritu genezakeen beste orbital guztiekin. Hau da, N berdin iru joaten bagara, daukagu S, L berdin 0 hori dagokion S orbitala. L berdin bati dagozkion PX, PI, PZ, PI orbitalak, kasu honetan forma hauek daukatenak, ze R-ren funtzioa aldatzen denez, orduan, karo, horrekin, aldaketa horrekin dago lotuta ere orbitalen irudiaren aldaketa, goikoarekin konparatuta. Ze N berdin iru gaudenean, orduan, daukagu R menpekotasun ematen duen, R iru L funtzioa eta hori dalata, orduan, ba, orbitalak aldatzen dira. Eta gero, badaukagu ja, L berdin bi posibilitatea ere. Hemen ere, aurrekoan gertatzen zitzaigun bezalakoa dugu. Alde batetik M berdin 0koa, hori I, B, 0 zuzenean funtzioa daukagu, eta hori dugu D, Z karratu deitzen da. Bueno, D badakigu zergatik, ze L berdin birekin lotutako notazio espektroskopikoa D dugu. Zergatik jartzen da azpi D karratu hori? Ba, hau dalako Z karratuaren proportzionala da. Beraz, ematen du ze forma, ze adierazpena duenaren informazio ematen du hementze duen ekarpen honekin, ez? Z karratuaren ekarpen hori bera ematen du. Gero, hemen ere egin behar dugu M batena eta bere aurkakoen kombinaketak egin behar dugu plus eta minus ateratzeko orbital edo uin funtzio errealak. Horregatik M bat eta minus baten kombinazio linealak egiten baditugu, era horretan lortuko genituzken DXZ eta DIZ. Berriro zergatik hauek, ba, D L berdin biti datorrena eta XZ, ba, XZ-ren proportzioa izango dalako eta hementxe daukau IZ-ren proportzioa izango dugulako. Hauei dagozkien orbitalak, ba, hementxe daukazue irudikatuta. Berriro, orbitala hementxe dagoen ba, gainazal honen barruan aukitzeko elektroia, euneko laurogeita marra izango dugu. Eta honek ematen du baita, ikusten baduzu forma, zen norabidetan, elektroia, ba, probabilitatea handiena izango duen, eta horrek oso lagungarri izate batez ere lotura kimikoak eta olakoak ulertzeko batez ere, bai? Eta hori dela eta esan dugunez, ba, gehiago batez ere erabiltzen da kimikan, baina ez pentsa, fizikan ere asko erabiltzen da, batez ere fizika atomikoan edo fizika molekularan lotura atomikoak eta lotura molekularrak agian hobeto ulertu nahi badugu eta grafika hauek eta irudi hauek horretarako oso lagungarriak izaten dira eta erabilgarriak, zer esanik ez.